Guretzat oso larria da, Auzitegi Konstituzionalak gehiengo osoz onartutako lege baten bozketa galarazteko hartutako erabakia. Hauteskundetatik eratorritako ordezkaritza legitimo eta demokratikoaren aurkako kolpe judizial baten aurrean gaude. Iraungitako auzitegi batek erabaki du botere judizialaren berritzea saihestea. Benetako eskandalua da gertatu dena. Eskuin politiko eta judizialak inolako mugari gabe erabili du justizia, hauteskundetan herritarrek emandako botoak baliogabetzeko. Erabaki honekin, eskuin eta eskuin muturra parametro demokratikoetatik kanpo kokatu dira. Demokraziarekiko gutxieneko errespetutik kanpo eta hauteskundeen emaitza demokratikoak errespetatzetik eta onartzetik kanpo. Zilegitasun demokratikotik kanpo daude, Auzitegi Nazionala eta Botere Judizialaren Kontseilu Nagusia ere. Botere judizialak behin baino gehiagotan aldatu zituen Euskal Herriko herritarren botoak eta gehiengo parlamentarioan Katalunian ere egin zuten iraganean. Orain kolpe horiek Espainiako erakundetan ere ematen direla frogatu da. Eta oinarrian gai bera dagoelako estatu honetako eskuinak, ez politikoak, ez mediatikoak, ez judizialak ez dutela onartzen eta aitortzen herritarren borondatea. Baina Euskal Herrian eta Katalunian gertatu izanagatik ere gertatutakoari ez diogu larritasun izpirik kentzen. Eta argi esaten dugu gure aurka hartutako erabakiak salatzen ditugun irmotasun berarekin salatuko dugula gure gizartearentzat eta erakundentzat nahi ez duguna beste inorentzat ere ez dugulako nahi. Beraz, solidarioak eta arduratsuak izango gara eta eskubide horien defentsan har daitezkeen ekimen guztien alde lan egiteko pres gaude gaurtik aurrera. Estatuko botere erreakzionarioek bere burua defendatzeko enegarren ahaleginaren aurrean gaude. Demokratizazio zantzu txikienaren aurrean ez dira eskutatzen. Maskararik eta disimulori gabe, herriaren borondatearen gainetik defendatzen dituzte bere interesak. Eta horrek izen badu, 1978ko erregimena. Denbora asko, daramagu horretaz ohartarazten eta atzo gertatutakoak zoritxarrez, hamarkadetan salatu duguna baiestatzera dator. Estatu honetan ez dela existitzen botereen banaketa, Espainiako demokrazia kalitate eskasekoa dela eta 1978ko erregimenaren zutabeak bere horretan jarraitzen dutela. Bada garaian gure gizarteentzat, Euskal Herritik Espainiako gizartera gizarteak nahi dituen eskubide eta askatasun aurrepenetarako 1978ko erregimena delakoa suposatzen duen hipoteka altxatzeko erabakiak har daitezen. Bada garaia aparatu horiek behingoz garbitzeko eta estatu honek behar duen demokratizazio sakonaren alde pausoak emateko. Ezkerreko gehiengo parlamentarioa errespetarazteko ordua da eta horregatik espero dugu indar demokratiko guztiak prest egotea kongresuan ordezkatutako gehiengo sozialaren aurkako erasoari irmo erantzuteko.